Idiazabalen dagoen etxe bada, 40 urte egin ditu utxik, bizilagunik gabe, orain dela urte bete, gazte talde batek okupatu zuen arte. Etxea berriz ere bizitoki bihurtu ondoren, baratzata guzti, bihar eguerdiko 12 baino lehen utzi egin beharko dute bertan bizi direnek. Hori baita, epailearen agindua, etxea ordurako desalojatzea. Goizean goizetik dago jentea etxearen atarian eta barruan, beraien bizilekua izan dena usteko bat ere asmori gabe, bizi diren gazteak. Bortxa da hoietako bat eta telefonoan dugu. Bortxa, kaixo, Gabon. Opa, Gabon. Zer modu zaudete, Bortxa? Mentze apurtzu betan txaltza ja, hainbeste historien ondoren. Tensioa, azta nabarituko da, Bortxa? Bai, alako situazioetan tentsiñaga nahikoa dago. Orduak astiro badoaz, goizean goizetik esan dugu jentea bilduta dagoela, ez da lehen da biziko eguna gainera, ja, badaramazue denbora bat, ez da, nola joan dira azken ordu hauek? Azken ordu hauek, izen da, gehien bat incertidumbreko orduek, bi egunetan daramagu itxaroten desalojatzeko arriskuan, eta zelan ezakigun noiz etorko diren seguru, gabizamen itxeoten ea zertatzen den, oso ondo jekin gabe. Bihar eguerdia, ez da hori da epea, gako txartean? Bihar eguerdi arte, bai. Mondigute hori epea. Zuek zuen kabuz ateratzeko. Hori da. Eta gero, suposatzen da, tentzak, gure kabuz ez bagoazen, etorko dela, gu desalojatzera, eta, bueno, normalean ganera bakigu zeratara, eta nahiko hortitza izaten dela. Eta horren bildur gaude. Eta zuek ez duzu alde egiteko asmorik? Ez daukagu alde egiteko asmorik, sortu dugun herrian, ez bakarrik etxe honetan, herrian sortu dugun giroa eta bizi hori, horrela zapustea, nahiko pena moten dozku, eta horregatik borrokatzeko prest gaude, horrendik. Bortxa, kontatuko aliguzu nola joan den historia, guk esan dugu, 40 urte, etxe hori utxi, gero zuek okupatu zenuten orain dela urte bete, bizi berritu egin duzue, bizitzeko moduan jarri, bertan bizizarete, nola iritsi da epaiketa, nola iritsi da guztia, kontatuko diguzu favorez, kronika egingo diguzu? Bitxu, Idiazabalen ikusi izan, Idiazabalen eta leku askotan moduan, beste herri askotan moduan ikusi izan, zelan gure bizitzeko eskubidea, etxe bizitza izateko eskubidea zelan oten dan bortzatua, eta hori, zerbait egin behar zala erabaki izan, eta bueno, okupazioaren bidea, onena zala erabaki izan, edo alternatiba bakarra zala dirurik ez dugun ontzat. Da orduan sortu zen informazio kanpainatxo bat herrian da holan. Eta gero, erabaki izan zelan egondan txomenea etxea, herri erdian dagoela, oso signifikatiboa dana. Udaletzitik adibidez kokatzeko, udaletzitik 20 metro dagoela, jakitzeko hori, herri erdian dagoena. Eta zelan egondan 40 urte baino gehiago egonda utxik, hilik, guri gustatzen zaigu esatea hilik egondala. Hori aprobetxatzea, eta hortaz aparte herriari bebai ejemplo bat ematea zelan egin daiteken gauzak beste era batera. Eta horrela izan zen, okupatu zen dela urte eta piko, 27an, pasan urteko iraiaren 27an, eta, bueno, hasi zen lanean, eta hori dana. Bueno, gero sartu zen denuntzia, propietarion aldetik. Ze jabe bat izango zuen etxe horrek, ez da? Bai, jabea eduki zuen, badauka, eta denuntzia jarri zuen, eta, bueno, gero epaitegiaren aldetik, hori egon zen investigazio bat, identifikatu zuten barnean bizi diren pertsonei, eta bueno, hor geratu zen, geratu zen diligentsia hauek, gaur arte esaten duela epaileak, zertzala geurea, gaiz garela propietarioak,
eta etxe horri badekala propietario bat, eta, bueno, ustu egin behar dugula. Hori da, bueno, legediak esaten duena. Ala da, bai. Legediak esaten duena, eta, bueno... Eta ez da erresa legediaren kontra joatea, Bortxa. Ez da erresa, baina oso diskutigarria da... Bizitzeko formei buruz ari gara, ez da, Bortxa? Edatuta legedia, hoi por hoi, ez? Ze botereak egiten duena, azke bizitzen saiatzen garenak, edo bestera batera saiatzen garenak, bizitzen saiatzen garenak, zelako zigor neurtuak daukan boterea jarrita, eta hori islatzen da legedian arabera. Orduan, gure bizimoldea altza gizarte honetan ez dago ondo ikusita, eta zigorra daude gure gu bezala aritzen dira jendearen kontra. Hemen bi lagun... Legediaren historia. Bizitzeko formei buruz, ez da? Esaten nuenik, ari garela. Bizitza ulertzeko era desberdinei buruz, seguren. Eta, bueno, bi gonbidatu izaten ditugu astelenetan gurekin, Uxu eta Iñaki aurkeztu egingo dizkizu Bortxa, esango dien, nahi dutenean. Galderaren bat, beraiek ere gaztea dira, eta pentsatzen dute, esaten duenean ez da etxe bizitza bat izateko, edo ez etxe bizitza bat, ze beraiek ez dute jabetza nahi, hori askotan esan duzu zue Bortxa. Zue bizileku bat nahi duzue. Ez duzue jabetzari nahi, eta horrelako hori. Bai, nahi duguna, azentuatu nahi dugu, ez tala bakarrik etxe bizitzaren historia, etxe honetan, eta izan dugun dinamikan, ez da mugatu bakarrik etxe bizitzaren historian. Sortu dugun... Herriko giroa, esan nahi duzu. Bai, herriko giroa, bueno, kultur mailan, eta gero bizi eredu eta antolatzeko era ezberdinak, hori praktikatu. Bai, opa Bortxa. Haupa, jakin nahi nukena da, bueno, izuk azalduko duzulako ondoen, nola lortu duzuen Idiazabal bezalako herri batean, ze, bueno, herria handia eta propiedadearen zentzua hainbeste sartuta dugun herri batean, nola lortu duzuen hainbesteraino iristea eta zuen bizimodua benetan eredugarria dela erakustea jendeari? Bueno, nahiko erantzun hona izan du gure dinamika hau herrian, eta nahiko posi dago jendea horren ingurun. Eta ez dakit, ni uste dut, nahiko prejuizio dauzela, boterea eta, bueno, boterea erabiltzen duen medioak enkargatu dira, informazio, bueno, prejuizio batzuk edukitzeko jende gehienak, ez? Eta ikusi dute, prejuzio horrek apurtu ditugu, baina, bueno, pero con creces, ikusi dutenean, zelan lan egin dugun, ze giro izan danen etxean, zelan herrian berton dauzen jendean nahiko arazo berdinarekin, bueno, arazo berdina etxe bizitza ez dutela, eta zelan ireki diegun ateak, eskubide berdina dutelako guk ez gara mugatzen propiedadean, eta, bueno, eta nahiko ireki egiten gara, eta oso jarrera ona izan du herriak. Dena dela, entzungo zenuten baita ere, hazen olako aurpegia duzuen? Zelan? Hazen olako aurpegia duzuen, hori ere entzungo zenuten, norbetek esango zizuen? Bueno, hori beste kasu batzutan bai entzun leike, baina hemengo kasuan ez da entzun askorik. Batzutan, igual posizionauta egongo dira pertsona batzu, bakigu zelan egongo diren posizionauta, prejuizio horren praktikanteak edo direnak, eta gure kontra egongo direna beti bizitzeko molde era hori bakarrik ikusten dutelako eta bakarrik onartzen dutelako. Uxue, baduzu galderarik? Ez que hemen hau eskutu ez dakit noin sartu. Lasai, sartu lasai, atea jogo da, hemen txegaude. Eta, bueno, nik uste dut Bortxak baditu minutu batzu guretzat, ez da, Bortxa? Ez duzu presiarik, ez? Ez zara inora joango? Ez zentzaz neltzen orain kapusatua, bai. Bale, oso ondo, abixatuko diguzu. Esan Uxue. Nik uste gai hau dela, danok, gazte guztio eta heldu batzuk ere bai, nahiko ez tabaridatu dugun gai bat, eta nik uste hori arazo nagusi dela aipatu duguna, ez? Ze barneratu daukagun jabetza pribatuan kontua.
tazio onartuta daukagun. Zenik, behin baino gehiotan gurasuekin edo hitz egin detenean, konturatzen ez beraien eskemetan ez dala gabitzen, baina etxe hori ez da beraiena. Eta hortik ateratzea jendia oso zaila dela, eta lortu baldin badute benetan zorionak, ze ez da erresa, momentan nire inguruan ez zaita erreza egin. Ez da erresa, ez guk irakurri dugu zuei egindako elkarrezketa bat Bortxa, eta zuek bizitzeko lan egin behar da, esaten duenari aspaldi esan zenioten guk egiten dugu, ze zuek lan egiten duzu, ez duzuena nahi da zuen egunerokoa hipotekatzea. Ez da, hori irakurri dut zuei egindako elkarrezketa batean. Hori da, eta gure lana, beste pertsona batek ez erabiltza bere abertuzunako, ere. Bortxa, eta orain zer, esan nahi du, zai zaudete, bihar eguerdia iritsi egingo da. Eta, pentsatu duzu ez aukera dauden, zer egin daitekeen? Ze aukera dauden, betiko moduan ikustea zelan dauen montauta tinglatu hau, eta aldugun einean, hori denutxatu, eta bueno, gure aldetik ez dago aukera askorik, más que protegernos la cabeza, para que no la abran, eta gehiagorik ez, eta jarraituko dugula aurrera, eta botatzen magaituzte etxe horretatik beste batean sartuko galela. 24 minutu gauerdirako, momentu hontan badirudi lasaitasuna tensioa badago, baina lasaitasuna behintzat etxean. Zama jente zaudete barruan? Zema jente dagoen barruan, hori momentu honetan afaltzen egongo dira, nire nago kanpoan, momentu honetan baina afaltzen egongo dira, eta ez dakit zema jente egongo dan, segun gosearen arabera. Gosearen arabera. Bueno, igual entzuten hariko dira, eta animoa bidaliko dizkigu hemendik, eta Bortxa zuri osako dizugu eskerrik asko, guordu bat arte mentxe izango gara, nobedaderi balego. Gauzatxu bete da, zorionak ematea Abel eta Naroari etxan dugun bikote... Bai, aurdun zegoen Naroa, ez da? Bai, oso ondo. Oso ondo, animoa berarentzako ere bai. Eskerrik asko, Bortxa. Erarte, agur. Bueno, gau benetan komplikatua, Zepentsa, zegoera personala esan nahi du, zu etxean zaude, eta goitxo. Bai, zenean hori da, Ez da beraien jabetzako etxe, baina beraien etxetik bidetuko dituz, Zuke lehen aipatzen genuen Uxue, ezagutu dituela ez da Iñakik Europan zehar esate baterako badaude, mugimenduak eta oso garrantzitsuak, eta kuriosoa da, zagian hemen ez dago hemen, okupatzeko enbeste diturari, baina kanpora joaten direnean Euskaldunek badute okupatzeko ohitura, ez da Europako hainbat eta hainbat hiria honditan, badago mugimendu hori. Bai, kontua baita ere, hori ez, kanpoan beti izaten dira gauzak errezagoak, izan dugun bezala jende asko ez du onartzen, eta askotan nik badauzkat lagunak edo ezagunak etxeak okupatu dituztenak, eta beraien gurasoen etxeetan arazo desente dituzte horrengatik, eta igual kanpoan zaudenean askezera, ez daukazu azalpenik eman beharrik, eta beste modu bat egin ditzakezu gauzak. Hemen hori korronte ofizialetik kanpo dabilenak, askotan justifikazio asko eman berri izaten ditu, edo bestela kasurik ezin, esaten zaionari, eta ez da izaten erreza, ez bat ez bestia. Bai, prejuizioen kontua dana, eta izu horrik osta ez dugu prejuizioak ostean. Eta kanpora joatean, nola berria zara, eta inorkezakoan prejuizioak izateko dara juizio zuzena, juizio zuzenak askotan hobeto nortze ditugu prejuizio, baina eta hori da. Eta guzti horrekin ostia, kosta egiten da, eta zorionez batzuk badaude, horri aurre iteko pres, eta eskertzeko dara irutzen zen. Guke esango diogu eskerrek asko guri albistea bidali digun entzuleari, entzule batek bidali du, dejabi@eitb.com gure elbidera albistea, eta horregatik jakin dugu guk, albiste honen berri, eta horregatik eman dizuegu, eta horrekin irekin izan dugu gaur, gure saioa. Musika pixka bat, 7 aspaldi ez dugutan.